Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri Sudurgorrira. Gaur gurekin, beti bezala, Oskar Estanga daukagu. Arratsaldeon. Eta Fernando Amustegi. Arratsaldeon, hemen berotan, oso, lanok. Oso. Eta gure gonbidatu berezia gaur, Patxiku Perurena. Berezia, eskertzen dizut. Berezia, hombre, zu berezia zara, Berezia, abilezia. Bakarra. Hori bai, bertzotan. Badakizu, ni bersoarekin kritiko xamarra izan du, igual pelota sartzen hasi zaitau, Estanga hau, Ekarpenak. Edo ziria sartu nahien, igual, abertatziko zer bat... Oso pozik gaude, zu gurekin egoten, Bueno, poste naiz, ikaragarri, eske, inguruan pozik oso jende gutxi ikusten dut, eta posten bat, ikaragarria da hori egiten. Eskerrik asko bentsat, gurekin etortearen, eta, bueno, guazen Amaiak abertze kontatzen digun, abertze gauzek hartzen digun gaur. Arratsaldeon lagun Sudurgorriok, zer moduz zaudete? Gaurkoan ere gai pila ekarri dizkizuet. Nazioarteko gaiei dagokionez, transexualitatea eta migrazio krisia izango ditugu hizpide, estatuari dagokionez Willy Toledo izango dugu protagonista, eta Euskal Herrian berriz munduko 50 sukaldari onenen afaria. Nafarroako gertaerei dagokionez, nola ez manada taldea aipatu beharrean gaude berriro, eta baita San Ferminetako entzierroa ere. Kulturari dagokionez, Soinu Jolearen semea pelikularen grabaketez hitz egingo dugu, kirolean berriz Osasuna futbol taldea eta emakumeen harri jasotze txapelketa aipatuko ditugu. Eta amaitzeko bitxikerien eta asteko irudiaren tartea izango dugu. Zenba gauza, Bai, eta ez denak atsegin, Ez, gaur potentea daukagu, Eskerra Patzeko datorrela laguntzeko. Bai, eskerrak etorri da Patzeko. Piskat. Nik jarriko zaitu etola... Zuzen jarriko zaitu. Seguru kaos ontatik ateko zatela nirekin. Gainera, bere inguruan bihurgune hauniz daude eta oituretza dago. Bai. Berri hauetan bezala, bihurgune eta bihurgune, baina azkenen iritsiko gana bat. Gaurko saioa potente dator. Baina, bueno, guazen aztera zurekin, Patziko baina ze gauza kontatzen diguzun. Ingenieritza ikasten hasi zinan, eta han idazten hasi zinan oso goiz, ez? Bueno, goiz... Zerrek bultzatu zizun? Goiz, jode, a ber... Bueno, batzuk goizagoatzen dira, bai? Parra ingo diate eta, bueno, hori oso sanoa da. Akordatzen naiz beti, mira, Arrasaten residentzi baten egoten ginen, ikasleak, orduan estudiantek izaten ginen, eta egun erdia lan eta egun erdia estudioa, eta Alekop izeneko enpresa txiki baten lan egiten genuen da. Lanetik atera eta Alekop inolentxeago izaten zen raskaztieloz bat, eta haren atarian purra izeneko liburu bat aurkitu nuen da. Nik uste horregatik sartu nintzela literaturaren munduan da. Eta zergatik? Bira, Arrasate zen orduan politika mundua, esan nahi dizut, egunero manifestazioa, egunero ez dakit, baina kasik egunero, pankarta bat, euskeraz ate izaten zen, baina purra horretan esan nuen, handa diez. Alegia, euskeraz ziren pankarta horiek, eta akordatzen naiz, Jose Ramon Etxeberriaren fitxatzen genuen fitxaren gainekaldean, Jose Ramon Etxeberriaren argazki bat ere, bai, orduan Unibertsitate Hasiberria xamarra zen, eta euskeraz egin zitekela horrela eta. Ez dakiz zergatik gu ikasketa guztiak euskeraz, erderaz eginak ginen, eta euskeraz zen baino etzen bihotzera iristen, ez da, eta purra gora berriz, nitikia nintzen. Olioa ipazka ematen askotan arikio baserrian, eta atarian gainera, eta txandaka egun batean hartalea eta bestean orea ematen genien. Eta hegaztiak, niretzako beti izan dira geroztik, eta olioak beti esaten dut. Olioak bakoitza bere tokian ibiltzen zen, hortxe galduta bere txokan torrela, eta purra, etortzen ziren olioak, eta olio bakoitza zen kolore bakoitzeko, eta beti esaten dut. Nik lehenbiziko kuadroa biziduna ikusi doana, beti, eta gaina, izan nuen obsesioat hilabete bat hogeiotan, biltzen ziren eta kolore dantzan. Ez da, jaten ari zirela kolorek eta, ematen zuen nola, esan nuen, bangoen pintzela da gantxe bazan nintzen bezala, esan nahi zu, eta, horretxegatik urte, euskera, esan nahi dizut, ez dakit, ulertuko da jendeak, ez da, gauz bat euskera beti politika eta rebeindikatiboa eta ez dakit zer, eta bak izan,
natural, nik etxean erabiltzen nuen euskera, alegia, olioen hizkuntza ere, esara dizut, erabili dezaken lasaiaren bihotzeko hizkuntza bat. Orduntxen berreskuratu nuen edo nire zea, eta horretxegatik beti. Eta oain pentsatzen dut, areago joan da, olioan oso zalea, baina ez, sesu kontuan eta oso modan dago, ez da, sesua. Nik uste dut, hegazti bihurtuko garela persona horiek egitan, esan nahi dizut, arrautza jarriko ditugu. Nola esaten dugu, ugaztun izatetik arrautzaia nola dira, hori da. Niri iduritzen zait, egitan, iduritzen zait, hor badago hor evoluzioa, eta, klaro, leheno ere esaten da, ez dakit, nola esaten da hori, arrainak egan hasi zirela, ez da, ezkatetatik egalak sortu zizkiela, eta nik uste dut. Guri ere egoak aterako zizkigu. Hori da, eta egan egingo dugu. Arrautzak erori, hori da. Arrautzak erori, zuei batez ere. Hori da, eta ez dugu, eta toki batetik bestera joateko ez dugu beharko avionik, eta gasolinarik, eta, esan nahi zut, egan ikasiko du, nik uste dut hortik joala, evoluzioa, ez da, pixka bat, eta, bueno, jo luzatu egin naiz. Purra, Hemen etorkizuna dago, maiontan, Egia da, ona da, grabatuta galdituko dela, eta nahi dutenean frogatu... Norka. Batziku, perurena. Bueno, eta idazleaz gain pentsalaria ere bai, zara, ezta? Bueno... Argi gelditu da. Hori argi dago. Pentsalaria... Baina, bueno, aber, berak, zer esaten duen? Bueno, nik uste dut... A ber, pentsalariak denak gara, esan nahi zut. Osea, pentsalariak dira, nola esango nukenik, primerakoak, eta idazleak dira segundakoak, esan nahi zunik. Osea, lehenbizina pentsalaria, no ez dira, gero idazlea, baina idazlea bakizu. Osea, pentsalaria dira guain esate bateko futbola, eta nola esango nukenik. Osea, horiek dira pentsalaria hundiak primerakoak, eta gu, ja, olioa esan dizut, olioa beti bazter txokoan hortxe galduta aritzen da lanean, orduan, nik olioarekiko sesi horrekin ez da zeitxoko dut, orduan. Osea, pentsalaria izan naiz, denak zareten bezala eta denok garen bezala, baina idazle bat bihurtzen da ohartzen denean, osea, bizimodu honetan bigarren mailara jetsi haiz, eta hemen idazle izan nitek ez da. Nola esango nuke banik, esate baterako manadaren konturi, ez da nik esaten dut. Esate bateko guain dela gutxi atea du liburu bat, igual 100 bat urte eman ditut liburrei buruzko gauzak aztertzen eta horrela, eta inorrez da enteratu. Eta, hombre, banda batek, ez dakit, esan nahi dizut, bigarren mailekoarekin ari naiz, ez da? Orduan igual, nola esango nizuke, neska batekin hitz egin, eta San Ferminetan, esan berari, bueno, ipurdi aukitxo dio dela, eta esan dizut, kriston bombardeoa izango litzake, eta igual aberastuko nintzake, baina esan nahi dizut, bigarren mailekoa zer den, ez da? Programa honetan bertan, esan nahi dizut, euskeraz ari gara, eta politia izango litzake bigarren mailakoa dienak lehenbizikora pasatzea, eta lehenbiziko horiek lehenbiziko mailan dabiltzen ari ustera, eta ulertzen duzu pixkat hori da. Bueno, segin. Dena hau bada hemengo, bueno, ekarpena handia da, eta nik uste gaur egun asko nahazten dela lehenengo filan daudenak eta garrantzizkoak dienak. Eta nik uste askok lan bat egin duzuela, lehenengo filan bigarrengoan, hirugarrengoan, baino fidelak izan da zuen ekarpenari horregote, eta pentsatzea, lan bat izan daiteke eta bada gizarte bati ekarpenak egiten dizkionean, eta gizarte bati ekarpenak egiten eta gainera batek alde batera besteak bestea pentsalariak izateak ez du esan nahi asmatzea beti, inventorea izateak ez duen esan nahi bezala beti asmatzea, baino aritzea bada nire ustez lan bat, eta bada gizarteak behar duen lan bat, eta bada lan bat guk egiten ez baldin badugu beste batek egingo duena gure partez. Gero gainera idazten bada horrei buruz, hobeto. Orduan nire aldarrikapena oiategietan atzeko filan arrautzak jarritzen ari diren oia loka purra oie. Normalki ez, halako arrautziak edo gorringoak berandu baloratzen ditugu, ez? Eta historian zehar adibidea uniz daude, ez? Eskerrik asko, Fernando. Gero orako ilusio hori emateagatik. Eskerrik asko. Hau guk deskubritu. Nahiko polemista izan zara, ero zure burua daukazu polemistatzat, gustatzen zaizu polemika pixka bat sortzea?
Galdera zaila pixka bat, ez? Baina, bueno. Ez oso erresa da galdera hori, polemikarena. A ber, niri hitz egitea gustatzen zait, eta esaten diate nire hitz egiteko modua polemikoa dela, eta ez da nire problema ulertzen duzu, ez da. Bestena da, ez? Zelan ulertzen duten. Mira, oain dela gutxi entzuten nuen, eta erderaz esango dute erderaz entzun duelago, ez da, esaten zuen. Dialogar es aceptarse distintos para quererse complementarios. Ez naiz itzultzen hasiko. O sea, aceptarse distintos para quererse complementarios. Hori, zuek itzuli nago dut. Orduan, nik esaten dut, ni konforme nago, hitz egitea hori da, dialogatzen man dezagun, hitz egitea hori da. Non ematen da, esan nahi dizut, komunikabide batean gaude. Zein komunikabideetan ematen da hori, ze politikatan, ze erlijioetan, zeatan ematen da hori. Ez, elkarri hiltzea da hemen, ez dakit ulertzen duz, diazun ez da. Irabaztea, orduan, niretzako hitz egitea hori da, eta hori nik polemika hartzen dut esaldi horren barruan, eta hori zoragarria edutzen zait. Minimo hori gabe, eta ni egunero hartzen naiz, hizketan hasi, eta bueno, interlokutorearekin, honek pentsatzen dik, akatu, hori tristea editzen zait. Ni disfrutatzen dut, baina ikaragarri hizketan, eta polemikoa baldin banaiz, polemikoa, punto, baina hori da. Zure burua bentsat ez daukazu, ez? Polemikotzat, ero... Baina hori ikusten duzu, ez? A ber, pixka nik uste askotan esaten dira, lasai patziko, bota, basapisti samarra niz horrela, eta handik etortzen zera, eta gizartera torrela. A ber, patziko, reprimitu, bota, eta... Saiatzen, naiz doain saiatzen ari naiz alduan guztia botatzen, baina... Gazu bota, hori da, nik uste polemikoagoa izango nintzatekela igual, Gu ez gara batere polemikoa. Gu gustatzen zaigu, egurra. Kasuna, honitzetan, ez du gizarteak onartzen, ez? Behar bada. Nik goiz esango nuke, eta aztu intzaigula zer den naturalizatea, ja, esan nahi zut, dena da espektakuloa, dena da ez dakiz zer dena da, eta nik askotan esaten diate, bai, gixajotza jotzen duk ire burua, baina gixajo jainkotutzat. Bueno, bai, pixko, bai, eta horrek zer du txarra. Bigarren maileko gixajo jainko, a ber, bestela lurpen inoen honezkero, ez da, nire bururi autoestima pixkat ematea bakoitzak emango genio. Bai, hobeto. Pixkat, hori da. Eta poesia eta olergintza bai egin duzu, zerek inspiratzen zaitu idazten duzunean? Bueno, oain zuk normala den bezala, ez da, zuk inspiratzen alzu gai momentu honetan. Oio bezala. Galtzen ari da. Horregatik, izerdikan Egoak daukatzen. Egoak ebaki banizkio, etzen oioa izango. Egoak ebaki banizkio, etzen oioa. Jak ezuek ez dira zuen esaten, berak esaten dit. Bai, zer inspiratzen zaitu normalean, zango dugu. Oioa, aparte, beste zerbaitek inspiratzen zaitu. Nik uste dut, izatez poeta ez, esan nahi zut, poesiarako joera, esan nahi zut, sentitzen ez badut, ezin dut hitz egin, ezin dut imaginatu, ezin dut ezer egin, sentitzen ez badut. Eta esaten diate, ire idazlanetan izango ditu zakarrak, izango ditu polemikoak, izango ditu berdien saioak, baina tarteka ire, alegia, sentimentuaren inoxotasun hori horra zartzen dela ez da. Hola naiz, zerk inspiretu, ez dakit gaur harriko eskor batek, bihar, ez dakit, ana azaltzen mariposa, esango du, euskeraz 18.000 izen baino omen ditu, baina mariposa izatea dago ere, esatea elkarru lertzeko. Urrengo baten, ez dakit, amontxar baten ateraldi batek, urrengo baten, ez dakit, eroritako etxe batek, eta egonik ez dakit, igual, aste bete horrei buruz bueltak ematen. Ez dakit hori poesia. Orain zerbait zaude irazten, orain momentuan? Zerbait daukazu buruan, edo zerbait daukazu... Ni beti oharrak hartzen aritzen, beti oharrak hartzen, eta, dauzkat lan pila bat eginak lehen osan du, bigarren mailakoak ginen idazle horiek, oaingo mundu honetan, ja, hirugarrenera edo laugarrenera, ez dakit, ja, azkeneko mailara pasatzen ari gara, eta lan eginak bukatuak ere badauzkat, eta argitaratzeko problemak, eta hori, baina beti lanean ari naiz da. Bueno, igual jubilatuko naiz, baina nik uste idazlea edo gure gaitz, gure gaitza hartu duena, ez dela jubilatzen sekulan. Bueno, lurrak berdintzen gaituenean orduan behar bada, bai, baina... Badaukazu libururik gustokoena, gehien gustatzen zaizun liburu, ez bat, ero bi, ero badaukazu orain buruan baten bat?
Bai, bat baino gehiago, baino, bat esango dut polemika kontra, esan nahi dizut, askotan edo, azken aldi honetan euskararen mundu txora etorri nahizenean esan diete, guaindik, seitze alduk Hilberan lagun izaten alegia, sekulako delitua baliz bezala, baina, serio, Hilberan lagun izaten seitze alduk eta, zeitu bestia, bere lanak seitzen dizkianik, azkenekoa esate bateko, nola dau, atravesé las Bardenas, gomendatzen dio jendeari. Claro, leheno esan duguna, homosexualak eta lurrera eroriko dira, baina berdin dio, osea, nik hau ere bota egiten dut. Claro, leheno esan duena, edo bat, edo bestea ez, dialogar zer den esan dut leheno, ez da, niretzak hori data. Seitzen dionik bere psikopatologia guztiekin, eta nahi du guztiekin, nork ez du bere psikopatologia, ez da? Eta esate bateko horren historia de las malas ideas, edo el carro de heno, edo, Hölderlini buruzko Hiperion eta bere poemak, hortxe daude baitare, noiz nahi lehitu litezke, eta Montaigne baten entseguak, ez da? Hortxe daude irutomoak, bizi guzia hortxe dago, esan nahi dizut, eta euskera, klaro, esan jode, bino Hilberaren euskera, klasiko, zeinek irakurri behar du. Klaro, idazlearen mundua eta beste edozein gauzaren, gaur eguneko mundu honetan, lehenbizina atsegina eta ongi pasatu behar da dena, eta horrela, eta nik esaten dut. Edozein gauza ere, hau ez tegin hork esaten zuen, nik esango dut berriz ere erderaz, artea zer da, niretzako da, el esfuerzo convertido en gracia. Ez dago besterik, esan nahi dizut, personarentzako el esfuerzo convertido en gracia, erderaz esango du mundu guztiak ulertzeagatik. Jak esaldiak zauden esaten, badaukazu esaldi bat definitzen zaitu nazuri, edo filosofia bezala hartuta, bizitzan? Ni bizitzarako bai badut, bera, poesia esan duzu, ez da? Bai. Imaginatu, oantxe bertan, zenbat tokitan esaten hariko den, lasai, ez da deus pasatzen. Lasai, ez da deus pasatzen. Larrialdi bat, azidente bat, bateri esan diote minbizia duela, larrialdirik handienean. Ez da deus pasatzen. Zoragarria da. Ez da hori baino poema hoberik, eta despreziatuagorik ez da izango horregatik. Bakea ematen du. Poesia, esan nahi dizut, poesia dago, horregatik, hori da poesia, esan dizut, ez da deus pasatzen. Ate hortatik imaginatu zenbat pasatu izango diren eta zenbat pasatuko diren. Eta ez da deus pasatzen. Horrekin geldituko gara. Edo beste bat horren antzekoa, gaur oraindik beti da. Gaur hori luzegia da, baina esaten dut, segundu baten milesima infinitoraino zabaltzen den sensazio hori, alia, min hori, oroimen bat, zea bat, nazioartekoa ez, ni hemengoa naiz, Amaitzera gegoaz, esaldiarekin, bigarren esaldia esan duzuna orduan, lasai ez da zer gertatzen, eta bigarrena esan duzuna? Gauza berbera da, nik esan nahi nuena da, alegia, segundo baten milesiman, infinitoraino zabaltzen den sentipen hori, alegia, ez dakit, hori sentipen hori edozin bezitu du, hortxetan sartzen da, ez da deus pasatzen hori, esan nahi zut, hori ulertu ez duenak edo, eta esan nahi zut, beti sufrituko da hori, esan nahi zut, ezin dugu denbora, esan nahi zut, sufrimientu guztiak nola baita esateko denboran bilduko bagen ditu bezala, hain ez esaten. Zeren azkenen harima, espiritua, dena denbora da guretzako nola baita esateko. Espazio eta denbora, baina, espazioak lasaitzen gaitu, baina sufrimentua denboran gertatzen da. Orduan, ez da deus pasatzen. Hori da la hostia. Hori da poema bat, oaintxe esan duan bezalaxe. Oraintxe esango diogu gure ikusle guztiei. Zerbait txarto badago beraien munduan, lasai, ez da ezer pasatzen. Lasai ez da duze pasatzen, baina berez deman notizi. Baina, guazen ikustera, zuei ez aizue pasatzen ez ebez, baina guazen ikustera amaiak zer kontatzen digu munduan abertzak gertatu den. A ber. Nazioarteko gai batekin hasiko gara. Transexualitatea gaitz psikologikoen zerrendatik kanporatu du Osasunaren Mundu Erakundeak.
Orduan errezeta, izangoa, transexuala zea, lasai. Ez hori ondo, hori karpe poesia. Ze bestela lehenago zen, operatzea. Eta guztien pasa, guztien badie. Ez ere eta gauzazko, ez? Bai, osasunako mundura pundeak ikaragarria 2018 garen urtean. Oraindik horrela gaude. Baino lasai. Oinik ere zenbat herrialdetan, Ba bai. hori ez dut haintzat. Nafarroa bentsat hor zentzuan, hobeto doa, ez? Lan asko egiten ari dira, ez? Krisaliz eta asko, bai. Nik horri buruz gauza txiki bat, basapestia naiz ni. Nik esan nahi dut. Zikearen kapritxo guztiak, horregatik esaten nuen olioarena, zikearen kapritxo guztiak gorputzarekin soluzionatuko ditugu. Galdera uzten dut, galdera bakar. Alegia, gure zikearen kapritxo guztiak, alegia, zikearenak fisikoarekin soluzionatuko ditugu. Alegia, kontradizio guztiak soluzionatuko ditugu. Ez dut, nik ez sesoan eta ez mesoan. Esan nahi dizut, Ez que zure galderak nik uste dut ja erantzuna kapritxoak esaten duzunean, ez? Claro, ja, hor esaldia da kapritxoak. Orduan, utziko du kapritxoa. Eta zer ez da ez pasatzen. Denbora bakarrik pasatzen da. Eta presa sartzen digu aurreko denbora horrek. Eta lasai ez da pasatzen. Hombre, gauza da, egia da, kapritxoa ez daukala zerikusirik. Nahi duzun bezala jarri, nahi duzun adjetiboa jarri. Kapritxoa, beharra, baina aldatu egiten da. Ez, eraman estremorik handienera, nik bakarra egiten dut. Alegia, zera horiek, psikearen zera horiek, fisikoak soluzionatuko ditu denak, nik galdera hori betatzen dut. Horregatik daude transgeneroak ere bai, fisikoki ez dutenak behar aldaketarik, baizik eta gorputza, ez? Daude mutilak, aluarekin eta neskak, piti, ez? Pitilina daukatenak, eta ez da gertatzen ez ebez. Alegia, denak ez, baino batzu. Daude transgeneroak, transexualak, ez? Gauza biak. Bai, eta gero ni libertatea sakratua da. Elogio a la diferencia, elogio a la diferencia eta elogio a la diferencia. Libertatea sakratua da, nahi duna. Hori da. Horrekin geldituko gara. Baino esperoan, ez dakiz ze batasunak eta ze lege jarriko duen eta ez dakiz zer bakoitzak deseo du nura indezala aldun bezala eta albaldin badu legeari parregin ez eta inorrenteratu gabe eta ez eta ni ere izan dadila libre eta libre. Hori da. Migrazio krisiaren aurrean, Europar Batasunak mugak indartzea adostu dute Alemaniak eta Frantziak. Betikoa, ez? Bai, ezke... Eta iruñak eta burlatak eta ere, Migrazioan. Bai, ez? Alegia, betiko soluzioa, ez? Arazo bat da hor. Non? Hori da. Non? Han dago, hemen ez? Gu gerdian gaude, kostalderdian daudenak, zailago daukate, batzuk egiten dute Frantzita, Alemani bezala, ez? Eta, bueno, zenba buelta ematen duen biziek, ez? Duela hamarkada batzuk, ez? Nortz ziren migratzaileak. Hori da. Barkatu nor ginen. Nortzuk ginen. Horren dela gutxi bat zegoen alako esaldi bat ez dakit dona gertzen zen ere, eta hainbeste maite dituzu migratzaileak, sartu zure etxean. Oain dela gutxi entzun. Oain dela gutxi. Gaur ere zatoz, borrokalari. Gizakiaren berri dakienak, badaki bakoitza migrari bat dela. Izaki bakoitza, hori da, lehenbiziko gauza. Orduan, ni nire esperientzia, bera. Nik migratu nuen, horregatik, nik irautza bakarra sinisten dut irautza individuala. Osa, irautza soziala, etorriko da, baina individuala ongi ematen bada, soziala mana dago. Beti hori pentsatu izan, ni naiz oso basatia orduan. Esaten dut, ere esperientzia. Goizuetatik, Leitzara etorri nintzen. Baserri baten bizi ginen, baina Leitzan, zegoen, papelera bat, fabrika bat, ez da nintzen. Oain nire senide guztiak oso ongi bizi dira, joan Zarautzen bigarren pisu bat, ez da izetan eta partizioak egin senidenak, eta goizutan galditu zait, ez baserria baizik ardi borda bat, eta terreno pixka bat. Eta askotan esaten dut, poztuko ninukeik,
Osa, dena desein fabrika guzik, eta antxe bordan berriz, nola baita esateko bezagin nomadak edo hijituak ibiltzen, antxe bizibarra tokatuko balitzai, ez da, ni horrere muga dago, ez da, hori pentsatzen du nik, ez dut inola joan beharrik, eta bizi naiz, joder, bakizu, ez da, esaten da, ez da gaitzik onerako balioztuanik, eta ni bizi naiz, nire gaitz ze honegatik, gaitz batut, neuromuskular bat, eta 600 eta 87 euro hilean, eta esango nuke kasi gehiagita gutzi dela nire bizirako, ez da? Eta oroitzen naiz, orain dela ez asko, 3 urte edo gehiago, 1000 euristak ziran miserable batzuk. Eta, punto, ni ez noa aruntz, esan nahi zut, ez noa Afrikara eta ez. Migrazioa, norberaren larruan honek esan duen bezala, norberaren larruan hasten da, zenbat erosten duzu egunero, ez dakiz zer, eta alkandora honek baditu 20 urte, edo erosi izango norbait ezkondu zen, nola txuria bestela nik erostea, ez dakiz zer, eta bino, azkeneko modan behar dugu, eta, klaro, eta, a ber, segi. Barkatu, eta guazen, beste berriarekin, Eta Murziara goaz orain, Willy Toledoren aurkako kasua artxibatu dute. La Intocable izenez ezaguna denari nazien taldeko buruzagitxoa deitzeagatik. Gure Willy. Haure polemikoa da, Bai. Hartu du gainera, ez? Gero eta gehiago gainera. Bai, darako funtzio, gizarte funtzio bat betetzen ari da, ez? Bai. Willy hau. Horrein gogoratzen naiz, antzerkiak eta pelikulak eta zenba gauza, eta gero ja hor izan zen goian sarietan gertatu zenarekin, hortik aurrera, ez? Hau ere polemikoa. Polemikoa, jendearentzat. Genero bat, izango da genero... Euskal Herrira itzuliz munduko 50 sukaldaririk onenak bildu dira Atxondoko Etxebarri jatetxean. Menuan zer izan duten asmatuko zenukete? Batxuletak, kokotxak eta intxaur saltsa izan dituzte besteak beste. Zuek ze prestatuko zeniekete? Nik gorra bentsa joango nintzateke. Nire bai, Nik garbi dauka, esan dut hasieran. Zuko arroltzea. Hombre, nik garbi dauka. Bakarrik jakin nahiko nukena da. Esan nahi dizut, esaten da olako eventoek Euskaldunon famari edo Euskal Herria munduan zabaltzen dutela. Alegia, gastua sortuko dutela, horretan ez dauket dudarik. Baina gero esan nahi dizut, gastu horren efikazia non ikusten den. Alegia, norbatek konbentzitzea nahiko nuke, bai, gastu hau egin da, eta honen ondorioak izan du dira munduan ez dakiz zer. Horixe bakarra nahiko nuke sukaldaritzakin eta Maria Santisimakin horrela, ikendian gastu guzti horiekin. Horixe bakarra, nik ez dut, ni libertadea mate dut, eskuinarena eta ezkerrarena baita ere berdin. Baina esan nahi dut horixe jakin nahiko nuke. Ongi neurtu horren ondorioak zenbaten joan. Horixe jakin nahiko nuke. Alegia, 50 gorroi etorri diela, eta txuleta jarri zaiela. Hoi da. Eta dena zuzelako arroltze nahaskirik jarri. Hoi da. Zelako garestia izan behar da hori jatetxea? Bueno. Danok ezin dugu jan? Hor? Nik konfesatuko dizuet gauza baten, ni behin eta lan baten ondorioz hartzakera joan nintzen bazkaltzera. Esan zieten nahi bak hartzak, eta ez pau nahi, uztak. Eta hor badago mundu bat, baina ondorioz, lehenago beste programa batean hitzen genuen koefiziente intelektualari buruz, eta hemen zer da ongizatea, jatea, da horrekin ze turismo mota sortzen dugu, ze pertsona mota lehenesten da, zeini ematen zaio txule eta intxaur salsa, eta hartzak hartan ere gertatzen ziren gauza batzuk ez, ordain duzun bat, ze gizarte motara zera iaskatzen. Horra goaz. Tortilla ehar bat daunlekun. Arrautzak. Kontua da, hartzak emazkalo ziren eta atzinela pagatu, ez? Pagatu nire antzerkiaren izardiarekin. Mira, implikatuko naiz pixkat, ez duik ez baitzate implikatzen pixka, baina nik implikatuko naiz. Iruñean gaude eta nik lehenguzu, guztut bat bakarra duela hola, lehenguzu propio esaten dena euskerat, Iruñen bizi dena eta lehenguzu horren ezkontzakoan Martin Berasategik bazkaria, bazkaria etzen bazkalondorekoa, etzen afariare, baina hor berendu gizako bat. Eta
osea, zien zurra hau bezalakoak, hola, ez da, hola, gauza txiki batzuk, osea, baina etzen, platorik etzen ez lehenbizikorik, ez biharrengorik, ez hirugarrengorik, eta, osea, zen azkeneko moda omentzen hori, esan nahi dizut, la leche da. Osea, han gehienak ginen, klaro, ni badakizue basapistia, naiz, eta nire familikoak ere gehienak ala ziren, eta nik esan nahi dut, osea, denak deskontentu, hau zer, ez dakiz zer. Baina, klaro, beti izaten da lehen guzun bat eguneratuta dagoena. Garaikidea. Ulertzen duzu? Orduan, hori da, ez dut gehiago esango eta barkatu, izena ez dut esango, barkatu, haitzen baduzu barkatu lehen guzun batea, barkatu. Gauza gorri horrengatik zen, etzen zuregatik, gauza gorri horrengatik. Hori da. Nafarroan jarraituz, San Ferminetan, entzierroetan nola jokatu behar den ikasteko kanpaina aurkeztu dute Iruñean. Inun ikastaro errex bat, alegia, baldin badago hor entzierroko baia, hartu bestaldeko diferente. Norabidea. Usartzen horrela gauzak. Honei buruz ere nire esperientzia. Naiz goizuta eta Leitzako uniberso ikaragarri horretan bezinen netzako handia dori, esango du batean. Bakilak, ojo, bakilak. Hoi da, bakila oso izeno, hoi xerabiltzeko asmoan aurreak endurien, naturalidadek. Bakilak edo xexenak ere, bai, xexentiak atitzen dira baita. Bira, nik hasik identifikatu egiten naiz plazara teatzen den xexen horrekin. Eta jarriko dut kaka, alegia, kakalarria, badaki mundu guzik zer den, jende horren kakalarria, baina xexen horiek beren libertatea, alegia, engainatu nauzue, eta engain honen kontra ari dira beren burua defenditzen. Eta xuron bat bilatzen badute, eta bate bat arabatzen badute, iken dute, zertu ez da bizan. Eman dezagun, zakurrak. Alegia, ni gehiena bizi ditudanak dira, momentu honetan, zakurrak, ez da? Igual aste bete, beste batzutan egun oso bat, etxetik atera eta kaka ez, osea, bakizu estreñimentua zer den, ez da? Kaka izin eginez, ez da, kaka izin eginez. Eta gero badia guain, zakur batzuk oso esanekoak atera dinak, alegia esan nahi zut, morroi bezala, hola, ez da gizar, pilota botata, txak, ekartzen du eta zuri da, espeon gelditzen dira. A ber, berriz botat ez da izan gizar. Zein da librena, Betixu, Xexenko, kakalarrian, baino bere libertadea defenditzen nahi den hori, edo nagusiak pilota noiz botako dion, estreñimentukin bizi den txakur hori. Zein da librena? Naiz animaliak izan, nik galdera simple hori xingo dut. Zein da librena bietan? Ba, horretiko dugu, Eta kulturaren tartea da orain. Hasi dira soinujolearen semea Bernardo Atxagaren eleberrian oinarritutako pelikula filmetako lanetan. Bai. Badaukago ikusteko, Patxo Telleriak egin du gidoia... Jendea larritu, Hola, lesakan eta ikusi izan dut argazkieketan eta jendea izitu, Espainiako banderak eta antxe eta jatze pasatzen zen, batzuk izituek, Baina lehen ere jarri zituzten udaletxeetan Espainiako banderak eta baino gehiago larritu ziren... Hoi leitzanta, ere? Eta orduan orain. Eneko Zagardoi aktorea, gainera orain handia egin duenetik, euskal pelikula guztietan dago, ezta? Hemen, soinujoleen semean, bera dago protagonista. Bera semea. Edo akordeia edo soinua. Zein da protagonista. Zein da protagonista, ez? Honei buruz ere, nik Atxaga mate dut. Eta zaldiak gaizki hartuko Atxaga bazakiti ez dukela xaloik ikusiko, baina... Ojo. A ber, esan nahi dut oso ongi dago gauza horiek ja filmatzen hasten direnetik eta ez dakiz zer eta bakiz zer da. Ni nire mundutxoa nabi, ni esan nahi dut, nik kritika, idazleen mundutxoa, euskal idazle mordoska bat bada eta Atxaga oso idazle hona da, baina uste dut propaganda desente bat duela. Nik esango nuken bakarra da, soinujolearen, nola da, soinujolearen semea, pelikula hori egiten denean, pelikula ona bada, ordun egin propaganda, ordun eta behar bezala egin eta behin eta berriz eta zabaldu eta ez dakiz zer eta badakiz zer. Claro, a ber,
euskal produktu batek eta soinujolaren semea betzelako batek propaganda behar du hasieratik eta gehiago ere, bai, aber ulertzen dene, osea, esan nahi dizut, eta ala guztiz ere ez dukiko, bai, hori da, hemen aritu garen gai askotaz baino nahiago nuke, esate bateko monografiko bat egin izan bagenu soinujolearen semeari buruz eta bere novela eta ez dakiz zer, eta ni horren aldekoa, esan nahi dizut, baino euskalaren mundutxo honetan diversitatea ikusten dut, eta mundua dijoan bestela, ikono batzuk, 3-4 hartu, eta horiek hiper propaganda horiena, eta besteak galtzen ari dira. Osea, nire... Oioaren pelikula batzuk, edo Estangaren dantzak edo ez dakiz zer, edo Fernandoren ez dakiz zer, edo Ibarra, izena zo deko ez zure... Arantzaren ez dakiz zer, osea, pixka bat... Urrengo pelikula xaloak egoiztuko digu, eta deituko diogu Euskal Herriko granja berria. Batzikoren arautzea. Edo apurra. Bai, hori da. Apa. Kirolean berriz, estreinakoz emakumezkoen binakako harri jasotze txapelketa jokatu dute Azpeitian. Gisasola Maiabiarra eta Etxeberria Oriotarra izan dira garaie. Aupa. Bai, eta uste dut gainera finalistak Espainiarrak zirela, txapeldun ordeak. Bai? Espainiar bikote bat, uste dut Euskal Herriera etortzen dena maiz, eta... Zuten abitxura hori, edo? Bueno, bai, gustatu eta hasi ziren nik uste. Gainera, uste dut, gimnasioan iten dutuela harri jasotzen eta gimnasioan ibiltzen direla, Euskal Herrien ez talako egiten, ez? Nik entzun dut... Oiko gimnasioetan arro nahi dut, Entzun dut Decathlonek laizter luzatu behar duela hori harri gama bat, Decathlonek ja laizter harri tamaino ezberdinetako atal bat, harri bat, ja modan pixka bate. Claro, pixka bate, harri bat. Igual hasi dira, hori pentsatzen, orain nintzuten baldaude, Osasunak abonatuen kanpaina jarri du martxan, zaleen ilusioa eta indarra errekuperatzeko asmoz. Hala. Kampaina. Kampainak, zure gustatzen zaizun gauzak dira horrek, ezta? Bai, ilusioa pizteko pagatu, Lehenengo ekintza, kalderete. La pixkat Sosunako zalegoaren, eta bigarrena, rondako pera. Rondako pera. Hori, ilusioa eta gaur medikoak, erizainak, psikiatrak, osasuna. Osasuna, altzateko. Animoa pizteko. Nik esango nuke gorritxoak, eta klaro, gorria, sasoia, edertasuna, euforia, maitasuna, sensualitatea, sozialismoa. Baino, etxoin, hori ere bai, sozialismoa, baino, gorriak ikusi, eske, klaro, aztu egiten baitira. Negu gorria. Claro, eske dena nahi dugu. Animoa eta dena politena. Narro gorria. Baino. Hemen dena negatiboa. Gauza politak, bai. Hori da, eta behar baita hori, eta dena animoa bakarrak ez di balio hemen. Hemen dena... Eta osasunean hori sartzen baita dena, osasunean sartzen baita hori dena. Zergatik ez, hori da. Oso garrantzitsua. Futbolarekin jarraituz, munduko kopan Iraneko jokalari batek ateratako sake xelebrearen bideoa ekarri dizuet. Gai zarete zuek horrelako pirueta bat egiteko? Alari laguntza eskatu dio, Alari laguntza eskatu. Gero buruaritzak. Txaka. Eta ala. Eta txartu atera zaio? Zuzeneko gozak, bai, hoi txapuza da. Txartu atera zaio gainera? Hoi egiteko gai ez nahi, baina ongi egiteko bai. Hori da tabernetan kontu. Ezkenean ez du egin? Tabernetan... Patxiko ez du dozala, ni zenbat alitzeko nahi zen bakarrik buelta eta buelta. Eta azkenean lortzen duzu. Hori tabernetako futbol partidetan bezala. Nola, hori nik esartuko nik, hori nola egiten dugu. Denak hau gino. Baina, entendetxo behar dik oso ongi esan dukik. Azkeneko begiratua, gora egiten duen hori,
bere honetan, jainkoaren agindura Bai, bete du. jainkoaren, Jainkoaren agindura bete du. Bakarrik utzi nauzu. Hori da. Ez dut jihad, ez dut jarraituko, ez dut batako baloia. Pixka bat, hor ikusten da, baloia, zuk esan duzuna, pilota bihurtua. Osea, bera bakarrik, esan nahi zut. Hori bebai, bera bakarrik dago, beren buruarekin. Hori da. Nik uste urrengo sekuentzia da, barruan buruak parta, Galdera da. Eta gero musua bebai, zaztu, musua bebai eman dio. Musua eman. Eta zergatik ez du bota? Hori da, ez dut ulertzen. Bota zezaket, ez du gaizki. Bota izan Pero igual norbaitek esan dio. Igual alak esan dio. Hau ez da, hau tontakeri bat da, baloi batekin zehari zarete denak hemen kanpoan, futbol zelaian, orduan. Seguro. Mundu guztiaren jabe bazinate bezala, baloia mundua baita, mundua eskuetan. Eta etorkinak bitartean hor, eta zuek hemen, eta... Bitxikerien tartea da orain. Errumaniako eskoletan matematiketan ikasleak erakusten ari diren maila baxuarekin kezkaturik, futbolak herrialdean duen arrakasta aprobetxatu dute. Ikasleak horretara animatzeko hain zuzen. Futbol selekzioko jokalari bakoitzaren entrenamenduko kamisetan eragiketa matematiko bat ezarri dute. Ikasteko matematikak. Ze blokeoa, Ze blokeoa. Eazen bate jarriko dien arreta... Esate dute, 22 arte dakitela kontatzen, hogeita iru asko jota arbitroa. Hala ere, nik ez dut imaginatzen, hola, pentsa, entrenamenduko kamiseta izerditu egonen da, ez? Bai. Eta hor, beharko dira boligrafo berexi batzuk, ez? Eta usaina eta, ez? Ez da motibagarria, netako, Netako, ez. Errokarratuaren... Ez dakiz ze formula jarriko dituz. Bigai bila, odolako bigai bila... Behar bada, horrelakoak izan beharko dira, ze hor dena sartzeko, ez? Eta ematen du, ume horiek jarraitze dituztela entrenamentuak. Ez dakit partiduan partez emate dituzten entrenamentuak telebista. Eta gero, ez podik ikasten, noraina izan da errua. Errua matematikei mania hartu. Errua mania didalako. Errua errun egiten da, erruna ditza baldakizu nondi datorri. Errua errun egiten da, kontu. Orain ere... Berriz ere, purra. Gero eta gehiago erabiltzen ditugu sare sozialak, eta batez ere Instagram. Eta oso ohikoa bihurtzen ari da janarien argazkiak igotzea. Asmatuko zenukete zein diren argazki gehien dituzten janariak? Ikerketa baten arabera, aguakatea da sare sozialetan argazki gehien dituen 3. janaria. Kalera atera naiz, ea Nafarren kasuan horrela den galdetzera. Eta hauxe esan didate Etxarri Arana zen. Zuek sare sozialak erabiltzen dituzue? Bai. Guztiok? Bai. Eta ze sare sozial? Snapchat, YouTube... Pila bat, ezta? Eta gehien, Instagrama? Bai. Edo WhatsApp. WhatsApp baita. Bai. Ze argazki gotzen dituzue zuek Instagramera? Gureak. Zuenak? Lagunen artean. Supuestamente postureo. Postureo asko egiten duzue. Janarienak igotzen dituzue? Historia. Bai. Adibidez, izozki bat erosi duzue eta jana horretik argazkia historia. Zuek ze adin duzue? Guztiak laguna zeate? Eta nik esango banizue, Instagramera igotako argazkietan gehien agertzen den alimentuetako bat dela aguakatea? Inork aguakatea jaten du hemen? Bai. Da, esan dezakegu modako alimentua dela aguakatea, ezta? Bai. Hola, celebrityek eta baita igotzen dituzte. Bai. Zuk modaren arabera jaten duzu edo gustun arabera? Gustun arabera. Amatxok jartzen dauna. Eta gertatzen zaizu, ikusi dezuela influencer bat edo argazki batzuk iotzen janari batena, eta nik ere hori nahi dut. Bai. Zuk Instagrama badezu? Bai, orain gutxi bai. Eta ze argazki mota iotzen dituzu? Kuadrillakoak eta bidaiatuko argazkiak. Eta janarienak?
Ez, txorrala bat iruditzen zain niretzat. Oain gero eta modagon dago jatetxe batera joan eta otordua ekarri orduko jaten hasi aurretik argazki ateratzea eta igotzea. Horrelakoak egiten dituzu? Ez, zegatik ez dute egunero jaten dutena ateratzen eta ez momentu berezitan. Hori da atera beharko zena, ez? Eta esango banizu gehiena ateratzen dan janari horietako bat aguakatea dela? Bai. Bueno, sekula probatu aguakatea, oseak... Ez duzu probatu? Modako alimentua da orain? Bueno, beraientzat. Batzen dudan esango izu, baina momentu ez dakit. Orduan zu ez zara giatzen hor Instagramen igotzen dituzten janarietan da gerozuk hori jateko, zure gustuetan jarraitzen duzu? Bai, ez dut kaso handirik egiten. Nahiago dut potaje platera baze aguakate nire ustez. Nik ordenadorin ibiltzenen astutzen dago izan Facebook. Be Instagram da ez hori ja jendegazio indeko da. Hori guteko ja ez. Bueno, ala ba, eta hilo ban ardazki guztiek ikusteko, eta noizien kondo bation bat izoriona bilaltzeko eta hori izan. Jende pile bat dao janarin argazkik iotzetuna Instagramea. Zu baita iotzetxezu? Ez, ja hori eta hori guteko ja geixeizko da. Hori geixeizko da ja, hori gaztio indeko. Guk esaten duzute enriatu ordenadorien eta hori bai, ni gustora ratuat. Baina Instagram da guteko. Zuk aguakatea jatezu? Aguakatea, berdure? Nik ez behi, ne alaba bai. Eta asko ademaz, ne alabak. Esango banizu Instagramen eta Facebooken da 3. alimentu edala gehien agertzeana. Esaten debi bai. Bai. Esaten debi hori. Celebrity guztik eta iotzetuzte argazkik aguakatekin eta gero denak atzetik. Guk aguakate biherrien biherriau edadien memoritoloko istoiek. Eta giziru itzen. Guai, frute eta olixen bai, aguakate degozeko sonadia. Baina guia, edadira kauze ustezu. Ne gizonak, 87 urte dazka. Ez, 87. Eta nik 82. Eta eskonduta, 86 urte. Hola! Eta bilo kongi. Así que gu haitek gu gizonak arrek Instagram da ordenadoriez. Eta nahi enriatzio guztetzen dakit. Guai, Instagram da gaztiok hori jaguteko ez da. Zu moderna zera, Felixa? Moderna. Guztetzen dakit enriatzio ordenadorien da. Besteik ez dakau. Nik izerri zinut edo zinuskerekin. Bai? Neri etzaizkit kontuak ateratzen. Ez? 97 urte, 92, eta ezkonduen 96. Oi da. Baina nik uste hori den aguakatea zuelako probatu. Koefiziente intelektuala. Eta niri aguakatea gustatzen zait, ez dut gehiagi jaten, baina gustatzen zait, baina ja influencer eta ja igual utziko jo jateari, Celebre horiek, celebre. Niri gertatu zitzaidan aguakaterekin gauza bat da. Nik helen ez nuen jaten inoiz bez aguakatea, baina Helicobacter pylori bakteria auki nuen ultzera txiki bat egin zidan, eta ezin nuen jan ezebez. Baina ezebez. Eta probatzen nuen alimento guztiak, danak. Eta konturatu nintzen aguakatea jan al nuela. Ara? Bai, oso alkalinoa da, eta ez idan ematen minik. Eta orduan, deskubritu nuenik aguakatea. Orduan zu celebrity batzea, aguakatea jatik. Eta hori entzun dudanean esaten dut, bai, begira, zeinek badaki hori, itxuri da, Gure etxean sartu den fruturik, nola esango nukenik zeana, berrienetako hori da, eta alabak bakarra jaten du. 15 urte ditu alabak, baina nik galdera egiten dut. Ez dakit erantzunik izango dut. Nola sortzen da, alegia esan nahi dizut, aguakate hori gehien, alegia, Instagram esan du da, nik ez du mobilik, ordenadore basapistia naiz, baina nola multiplikatzen, alegia esan nahi dizunik, zergatik aguakate hori, nik hori jakin nahiko nuke, klaro. Horrekin lotua, berrik irakurri dut, gaur egun ja mafiak daudela aguakatearen inguruan, eta aguakatea ja kokaina baino mafia ondoko dagoena, eta orai ulertzen dut, ez? Hori da, nik esan nahi ditut, eta hori kontrolatzerik, esan nahi ditut, gure problemarik handiena hori da, ematen digutena irentzten dugula, horrei buruz ari gara, baina nola gertatu da hori, esan nahi ditut. Hori erakutsi behar digute, bestela,
Nire kasuan esaten dizute. Bestela zakurrak baino oaindikan ere zeagoak gara, ez da ginoan esan. Ni deskubritu nuen horrela, ultzera txiki bat neukalako, eta ezin nuelako jan ezebez. Eta azten zara, proba, eta konturatu nintzen aguakatea, hain biunagan eta hain alkalinoa, ondo hartzen zela. Orduan, nik uste du zein horrelako zerbait egin. Gibelian dagona hausa. Baina zeren inguruen ez dago mafiarik gaur egun. Literaturan ere... Zeren inguruan ez dago mafiarik. Literatura bera, literaturan zenbat mafiari buruzko zenbat literatura egin da. Literatura da mafiaren ura. Hori da. Mafia, arrauntza. Arrautzan mafia laizte, oioaren mafia, argi bilimundua. Asteko irudiari dagokionez, honako hau hartu dut. Valentzian ezarri dute irudean eginiko lehen zebrabidea. Bere diseinu originala dela eta gidariak instintiboki frenatzera lortzen du. Ni uste Valentzian entzela kopiatu, Zer hori Eskandinaviatik heldu da. Valentzian, paella, ustelkeria, originalak ez? Nik gorbentzat, ematen du. Optiko oso, ero egan azten zara, ero. Hori gertatzen dena da, hori da. Lehenbizikoan, baina bigarrengoan badakizu. Bigarrenean ja aurrera, ez? Bueno, Euskalo gizat, borguina zenbat aldiz, arri bergainen, earki ikasitako gauzek. Hoi da. Urrengoan ez ditut ja, 3 zerbeza baino gehiago hartuko, ze ez baino, ez dakit asko fiatu niteke. Urrengoan autoak eta pixka bat egoak edo dopini marko zari, pixka bat? Gizakiak badakigu aterako zaizkola autoa. Orduan, bai, ez? Alda batera joateko. Lagun Sudurgorriok, hauxe izan da guztia gaurkoz. Ondo izan, eta hurrengora arte. Agur, Amaia, agur esan beharko diogu, eta agur danoi, esan beharko diogu. Ondo egon zara? Bueno, ni basotik nator eta hemen badakizu, ondo, esan dizupa, bakilarena eta xexenarena identifikatu. Bueno, uste dut kakik ez duela ine, baina, bueno... Egin dugu gure korridatxoa, eskerrik asko, beti bezala, gurekin egoteagatik, Fernando eta Oskar. Eta, bueno, eta eskerrik asko batez ere, zuei, gurekin egoteagatik, eta espero dugu ondo pasatu duzuela, eta hurrengora arte.